Kaixo guztioi, gure ikastetxeko 6. mailako ikaslea gara, eta gure eskola egitasmoan parte hartuko dugu. El Diario Vascoren bidez. Jarduera honetan kazetari txiki bihurtuko gara, eta batxilergoko ikasleekin elkarrizketan egingo dugu. Helburua da bizipen berezienak gogoratzen dituzten momentuak eta etorkizuneko ametsak ezagutzea. Aukera paregabea izango da galderak egiten, entzuteko eta nagusien historiak ezagutzeko. Zenbat urte dara matzazu eskolan? HH lehenengo mailan sartu nintzen eta gaur egun arte, urte asko dara mat. Zer gustatzen zaizue gehien hemen egoteaz? Niri gehien gustatzen zaidana da bukaeran ikastetxeak guri irakasten dizkigun balioak, uste dut oso baliagarriak direla guk ere etorkizunean bestentzako pertsonak bilakatzeko. Eta baita ere ikasgelan sortutako giroa eta hemen sortzen diren lagun taldeak bizitza osorako dira eta nire ustez gauzarik garrantzitsuenetakoak dira. Ikastetxea aldatu da zuek hasi zinenetik, nola? Ikastetxea eta ikastetxeko hezkuntza proiektua pila bat aldatu da guk sartu ginenetik eta guk ere gure hezkuntzan zehar aldaketa hori ere bizi izan dugu. Guk adibidez hasieran klase zaharrekin hasi ginen eta gero ja adibidez LH5-en lehenengo erreforma bizi genuen eta kurtsoak pasa gala ikastetxea geroz eta gehiago aldatuz joan da eta geroz eta modernoagoa bilakatuz. Naiz instalazioak asko aldatu dira eta baita ere ikasgaiak aldatu egin dira. Eta nire ustez belaunaldi bakoitzei nola adaptatzea beharrezkoa da eta horretarako ezinbestekoa da aldaketak egotea. Uste duzue eraldaketa garrantzitsua dela? Nik uste dut baietz, garrantzitsua dela, zeren azken finean beti berdin egiten baduzu, berdin bukatuko duzu eta uste dut aldaketa honekin ikasleok daukagu nola aukera gehiago ikasteko nahi duguna. Nik horrekin ados nago, etorkizunean hobeagoa izateko nolabaiteko garapen bat behar da. Era holko emango zeniguke oraindik lehen hezkuntza dugu? Nire holkoa izango da orain disfrutatzea. Baina gero DBH-en sartzen zaretenean eta batez ere batxilergoan asko ikastea. Denbora aprobetxatu eta beti ikasleekin harreman onak izatea eta batez ere irakasleengan konfidantza izatea. Hitz bakarrean nola aipatuko zenuke zure esperientzian? Hitz bakarrean, nik agian oroitzapenak. Hemen azkenean bizitza osa daramat eta hori denbora asko egon iztelako hemen eta aztezinak dira. Nik ere arrazoi berdinengatik esango nuke hazkundea agian. Nire kasuan esango nuke familia. Hemen hasi garelako eta azken finean eskola guretzako etxe bat bihurtu delako. Imaginatzen duzute zure etorkizuna eskolatik kanpo? Hori oso galdera hona da, bukaeran guk azken hilabete honetan gure buruari asko egin diogun galdera bat da eta nik behintzat ez dut horretan asko pentsatu nahi. Bukaeran oraingoz azterketeta azkezkatu behar garelako eta bigarren batxilergoko notetaz eta unibertsitateko onarpen frogen inguruan kezkatu behar garelako, baina ez dakit nik behintzat espero dut nire erabakiekin pozik egotea eta gustoko dudan zerbaitetan lanean egotea. Ondo prestatuta ateratzen zarela uste duzute? Nik uste dut bukaeran jesuitas ikastetxean oso ondo prestatzen gaituztela eta hori ere emaitzetan oso islatuta ikusten dela bukaeran guri ikastetxean adibidez Euskadiko bataz bestekoarekin konparatuta oso emaitza onak ateratzen ditugulako eta hori zerbaitengatik da. Asko preparatzen dute kanpoan dakoaguna begiratuz eta batez ere hori saiakeraz, errespetua. Azken finean ikasten den gauzarik garrantzitsuena bestentzako pertsona izaten da. Zer botako duzute gehien falta eskola amaitzen duzutenen?
ni zalantzari gabe, egunero lagunekin egotea, baina batez ere, ezakit, ikasgelan sortutako giro lasaitasuna eta nola ambiente hori eta giro hori asko botako dut faltan. Orduan zeite desan izango zenuketa gure esateko? Nik uste dut, mila esker eta beti izango direla nire bizitzako partea. Nik esango nuke eskerrik asko, urte guztietan jaso dudan guztiagatik, bai baloreak, bai ekintzak, bai laguna, eta horrelako. Nik, esango nuke izango zen eskerrik asko, nola, bigarren familia bat izenen azken finean, hemen egon naiz nire bizitzaren parte oso handi bat, eta indituan harremana bai lagunekin, bai irakasleekin uste dut direla txendoak batez ere. Bai, eskerrak ire andereñoei eta ikasgelei, ikaslikidei asko lagundiku bidatelako eta artean lehen osan deten bezala oso talde polita den dago.